Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur apirilak 6, ortzeguna, astera goaz, titular nagusiekin. Eta armagabetzeko bi egun falta direnean agerraldia egin dute Euskal Alderdi eta sindikatu nagusiek. Armagabetzeari zilegitasuna eta sinesgarritasuna emain nahi diote larunbateko ekitaldian. Altsasuko erasoagatik espetxean jarraitzen duten hiru gazteei baldintzapean aske uzteko eskaria atzera bota du Auzitegi Nazionalak. Manu Ayerdik azpimarratu du Espainiak Nafarroan eginen duen inbertsioaren 60% egina dagoen lan ordaintzeko izango dela. Nazional 121 A errepidea Iruña eta Behobia lotzen dituen errepidean hobekuntza orokorra egiteko eraikuntza proiektua kontratatzea baimendu du Nafarroako gobernuak. Nafarroako parlamentuan 5 emakumeen torturak hizpide hartu dituzte. Talde antimilitaristek gobernuari eskatu diote ez ditzala gastu militarrak ordaindu. Gorritxoek garaipena lortu dute Mendizorrotzan Alabesen aurka, 21 porrot jarraian jaso ostean amaiera eman diote bolada txarrari. Aurrendako euskarazko antzerki testuen irabazle Kreta liburuzaina larunbatean estreinatuko da Nafarroako antzerki eskolan. 2500 kilometro eta gero Iruñeko Sarasate pasealekuan egingo zaio ongietorria korrikaren lekukoari. Ortzegun honetako albisteekin hasteko Baionan egingo den etaren armagabetzeari zilegitasuna eta sinesgarritasuna emateko agerraldi bateratua egin dute Euskal Herriko alderdi politiko eta sindikatu nagusiek. Datorren larunbatean apirilak 8 Baionan egingo den armagabetzeari zilegitasuna eta sinesgarritasuna emateko agerraldi bateratu egin dute Bilbon Euskal Herriko alderdi politiko eta sindikatu nagusietako ordezkariek ELA, LAB, Comisiones Obreras, UGT, Esteilas, ESK, Etxalde Mugimendua, IRU, EAJ, EH Bildu, PSE, Podemos Euskadi, Ezker Anitza, EQ Euskadi, Geroa Bai, Podemos Nafarroa eta Izquierda Ezkerra taldetako kideak agertu dira hedabideen aurrean eta Rafaela Romerok eta Ainhoa Etxeidek irakurri dute adierazpena guztien izenean. Eta erakunde armatuaren armagabetzea bakebidean funtsezko mugarria izango dela esan dute. Halaber, desarmeak atzera ezina erabatekoa alde bakarrekoa eta baldintza politikorik gabea izan behar duela nabarmendu dute. Sinesgarritasuna eman diote bakearen artisauek abian jarritako prozesuari eta arrakastaz betetzea espero dutela gaineratu dute. Horretarako euskal gizartea ordezkatzen duten erakundeak behar bezala artikulatzea ezinbestekoa dela adierazi dute bakearekin duten konpromisoa berrestarekin batera. Euskal erakundeei ere dei egin diete larunbateko ekitaldia babesteko gestioak egiten jarraitzeko eta azkenik Frantziako eta Espainiako gobernuei armagabetzea burutzen laguntzeko galde egin diete. Altsasuko erasoagatik espetxean jarraitzen duten 3 gazteei baldintzapean aske uzteko eskaria atzera bota du Auzitegi Nazionalak. Altsasun bi guardia zibili eta haien bikotekidei eraso egiteagatik espetxean dauden 3 gazteak baldintzapean aske uzteko eskaria atzera bota du Auzitegi Nazionalak. Atxilotuen senideek salatu dutenez erabakiak argi erakusten du injustizia geroz eta handiago baten aurrean daudela. 15 bezala elkarretaratzea egin duten Nafarroako Auzitegiaren aurrean preso dauden gazteen lagunek eta senidek gazteei terrorismo delitua leporatzearen aurka. Nafarroako Auzitegiaren adierazpenek Espainiako Kongresuko eta Senatuko hainbat kidek emandako babesak eta altsasuko gazten alde bildutako 14.000 sinadurek indar handia eman dietela esan badute ere, atzo Auzitegi Nazionalak askatasun eskaria atzera bota izanak auziaren bidegabekeria agerian uzten duela salatu dute gazten gertukoek. Borrokan jarraituko dutela gaineratu dute, tunelaren amaieran argia ikusten jarraitu nahi dutelako. Eta ekonomia kontuekin jarraituko dugu aurrera. Espainiak aurkeztutako aurrekontu orokorraren harira Manu Ayerdik azpimarratu du Espainiak Nafarroan egingo duen inbertsioaren 60% egina dagoen lanak ordaintzeko izango dela.
Espainiako aurrekontu orokorrak aurkeztuak ditu Cristobal Montoro gasu ministroa kongresuan eta ja jarraian iritsi zen beste iragarpena UPNek babestu eginen ditu Mariano Rajoyren aurrekontuak. Javier Espartza UPNren buruaren esanetan abiadura handiko trenarekin eta Nafarroako ubidearekin Espainiak hartu duen konpromisoarengatik. Manu Ayerdi Nafarroako garapen ekonomikorako lehendakariordea izan zen atzo agerraldian. Espainiak Nafarroan eginen duen inbertsioari begira jarri zen. Diren esanetan, Rajoyk Nafarroarako iragarri dituen inbertsioak jada eginak dauden lanak ordaintzeko bideratuko dira. Izan ere, 69 milioi euroko inbertsio iragarri zuen PPek Nafarroarako eta 160 eginak dauden lanak ordaintzeko bideratuko ditu. Gainerakoan, pertsona bakoitzeko Espainiak bideratzen duen dirua kontuan hartuta, Nafarrentzat diru gutxi izanen da. Espainiako erkidegoekin alderatuta bigarren gutxien jasoko du Nafarroak pertsona bakoitzako. Nazional 121 errepidean, hau da Iruña eta Behobia lotzen dituen errepidean, hobekuntza orokorrak egiteko eraikuntza proiektuak kontratatzea baimendu du gobernuak. Nazional 121 errepidean, 786 istripu izan ziren 2009-tik 2014 kotxeen arteko talkak gehienak. 11.000 ibilgailu inguruk zirkulatzen dute bertatik eta horietatik 130 kamioiak izan ohi dira. Horregatik bidea moldatzeko beharra ikusi du Nafarroako gobernuak proiektuak egiteko 530.000 euro bideratuko ditu. Helburua, 3 erregieko errepidea egitea, 2 gehi bat formatukoa, alegia, aldeetako bideak norabide bakarran joateko izanen dira, erdikoa berriz aurreratzeko. Bidearen 63 kilometrotan izanen dira obrak ia errepide osoan, seinaleztapen eta abiadura mugak ere aldatuko dituzte. Eraikuntza proiektuen esleipena 5 hortatan eginen dute, eta 2017-2018 ikasturterako abiatzea da egitasmoa. Aurrera jarraituko dugu albisteekin, Nafarroako parlamentuan 5 emakumeen torturak hizpide hartu dituzte. Nafarroako foro soziali iraunkorrak antolatuta parlamentuan izan dira tortura jasan dituzten zenbait emakume. Elkar bizitzarako eman behar diren pausuen artean emakumeen ahotsaren garrantzia nabarmendu dute. Atzo arratsaldean izan ziren tortura jasan zituzten zenbait emakume parlamentuan. Bizitakoa kontatu zuten aretoan 160 lagun inguru joan ziren babes ematera eta emakume haiei jasandakoaren berri izatera. Ainhoa Aznarez parlamentuko presidenteak eman zion hasiera ekitaldiari. Gero, testigantza gogorrak entzun zituzten bertaratutakoek. Talde antimilitaristek gobernuari eskatu diote ez ditzala gastu militarrak ordaindu. Armak egin daitezen eta Bardeako tiro poligono ekonomikoki babesteko dirutza bideratzen dute gobernuek. Nafarroak Espainiari urtero egiten dion diru ekarpenaren baitan gutxi gora bera 100 milioi euro bideratzen dira halakoak finantzatzera. Horixe salatu dute parlamentuan talde antimilitarista zenbaitek, eskaera zenbait egin dituzte. Nafarroak ez ditzala armak egiteko baliatzen den dirua bideratu eta errenta aitorpenean egon dadila laukitxo bat halakoak finantza ez daitezen eskatuko duena. Eta kiroletan bada albiste ona, Gorritxoek garaipena lortu dute Mendizorrotzan Alavesen kontra. 21 porrot jarraian jaso ondoren amaiera eman diote bolada txarrari. Alavesek eta Osasunak Euskal Derbia jokatu dute asteazken honetan Mendizorrotzan eta Ales Berengerrek bigarren zatiko 89. minutuan jaurtitako baloiak garrantzia handiko garaipena eman zion Osasunari. Huts eta batekoa. Nafarrek aukera gehiago izan zituzten partidaren lehen zatian, baina bigarrenean egoera guztiz aldatu zen eta Arabako jokalariak izan ziren nagusi. Dena dela, Alavesek ezin izan zuen 7. postura gerturatzeko bere helburua lortu. Euskal Derbiaren atsedenaldira huts eta huts iritsi ziren bitaldeak. Partiduak aurrera egin ala, jokalariak indarra galdutxuan ziren eta Gorritxoek lehen zatian egindako esfortzu handia nabari izan zen ondorengo minutuetan. Helburu oso ezberdinekin bada ere, biek 3 puntuak eskuratzeko asmoz irten ziren Mendizorrotzako futbol zelaira, berdinketarako aukerarik gabe. Hala, bigarren zatiko 89. minutuan, Ales Berengerrek Osasunari garaipena eman zion gola sartu zuen. Arabako jokalariek markagailuari buelta ematen ahalegindu ziren. Aurrendako euskerazko antzerki testuen irabazle Greta liburuzaina larunbat honetan estreinatuko da.
Greta liburuzaina aurrendako euskarazko antzerki testuen saria eskuratu zuen antzezlana apirilaren 8an larunbatarekin estreinatuko da Nafarroako Antzerki Eskolan arratsaldeko 6:30 La Piel Producciones konpainiaren eskutik. Maialen Diaz Urriza da egila eta antzezlanak Greta liburuzain gaztearen nondik norakoan kontatzen ditu eskatu dioten liburu bat topatzeko egin beharreko bilaketan. Sarrerak 6 euroan daude salgai Nafarroako Antzerki Eskolako webgunean eta eskolako lehiatilan bertan ikuskizuna hasi eta ordu eta erdi lehenagotik. Euro bateko deskontu berezia eginen zaie ikuskizuna ikustera gutxienez 5 laguneko taldetan joaten diren ikusleei. Argibide guztia prentsaurrekoan eman dituzte kulturako, hizkuntza politikako, hezkuntza eta kiroleko zinegotzi ordezkari Maider Belokik, Nafarroako Antzerki Eskolako ordezkari Maria Sagüesek, antzezlanaren zuzendari Xabier Flamarikek eta ekoizpeneko aktore Jaione Urtasunek. Izan da, bai, Greta liburuzaina bada bidai bat, bada Gretaren bidaia. Eta bidai horretan gauza asko ikasten ditu, bada nahiko bidai eroa, pertsonai ezberdin asko ditugu, eta hori emanen dio kolore ezberdin asko baita ere. Bada nahiko erraza ulertzeko eta bueno, haiek oso ondo egin dute, zer esango du, zuzendaria izan da bai. Oso emankorrak izan dira, oso emankorrak, etengabeki proposatu dituzte joku ezberdinak eta gag ezberdinak, eta nire ustez oso montai polita geratu da, eta uste dut hori, 6-7 urtetik aurrera oso ondo eta oso ikuskizun polita egin dugula, hori, adin horietako, bai, 6-7, 11, 12 urteraino. Mariak esan duen bezala, bai, 6:30 izango da, eta gero goizeetan egingo dugu ikastoletatik etorriko diren ikasleentzat. Baita ere, esatea eszenografia eta oso polita geratu dela, ze eraiki dituzte bi liburu handi, eta herrialde bakoitza izango da eszena bat, oso nahiko ondo asmatu dute soluzio ona eta polita. Eta hori, eszena guztiak nahiko ezberdinak dira hien artean, baita esan behar dugu badirela euskal mitologia eta euskal beti izan ditugun ipuinetako pertsonaiak agertzen dira. Orduan baita ere ematen dio unifikatzen du edo ematen dio horrelako kolore bitxia. Ezberdin du behar da non den Greta dela Jaione entzezten du papera bai, non izanen da realitatea eta non pasatzen da mundu magikora. Baita ere kontatu izan dugu Laura Villanueva, Xabi Artieda, Fermin Kariñena eta Iker Bengoetxea aktoreekin. Eta Maria esan duen ez bezala, guztiak Iker Bengoetxea izan ezik Antzerki Eskolako ikasle horiak dira, eta lan bikaina egin dute, proposamen pila, tengabeki joku ezberdinak proposatzen egon dira, eta eskertzekoa da. Baita ere esatekoa, Mariak prestatu dituen jantzi ezberdinak baita ere oso politak geratu dira, eta nire ustez eszena ezberdinetan ondo finkatuko dira, oraindik ez dakigu ze argiak frogatzear daude, estrenaldian beti errela gabiltza bai, baina dena bukatzear dago oraindik eta dena elkartzen denean nire ustez geratuko dela oso muntai polita eta divertigarria, gutxienez divertigarria. Estreinaldiaz gain beste 3 taularatuko da antzezlana apirilean zehar, Iruñeko udalak eta Nafarroako Antzerki Eskolak urtero antolatzen duten eskola kanpaina baten harira. Nik egingo dute Gretaren papera,
eta ez beste, umeentzat ipuinetan bezala gehienetan protagonista ume bat izaten da, baina kasu honetan ez da ume bat. Pertsona heldu bat da, emakume bat da, eta niretzat ere oso divertigarria, emozio pila batekin jolasten du pertsonaia honek, eta batez ere agertzen diren pertsonaia eroak zoragarriak direla, eta oso ongi egiten dutela beste aktoreek, eta oso erreza izan dela lana antzerki eskolaren aldetik, eta denon arteko ulermena ere oso ona izan da, eta orain arte gu oso pozik talde bezala, eta nik pertsonalki ere oso pozik, eta nik uste dut ikusiko dugu umeekin eta funtzionatzen duen, baina nik pentsatzen dut guk gutxienez gure energia guztia hor guztien dugu, así que, a ber. 2.500 kilometro egin eta gero Iruñako Sarasate pasealekuan eginen zaio ongietorria korrikaren lekukoari. Iruñako Sarasate pasealekuan bukatuko da korrikaren 20. edizio honen 2.500 kilometroko ibilbidea, behin Nafarroako Parlamentuaren aurretik igarota, hilaren 9ko jaiaren egitaraua aurkezteko prentsa agerraldia egin dute AEK eta korrikaren arduradunek Nafar hiriburuan. Haiekin batera Reyes Ilintxeta kazetaria izan da bukaerako ekitaldi nagusiaren aurkezlea. Asier Amondok korrikaren arduradunak nabarmendu du Iruña dela euskararen aldeko lasterketaren bukaera gehien ezagutu dituen hiriburua eta AEK-arentzat sekulako pizgarria dela 20. edizioa bertan amaitzea. Eguerdiko 12:00 elekukoari ongietorria egingo zaio Sarasate pasealekuko Foruen monumentuaren ondoan izango den ekitaldian. Egingo duguna izango da gaur apurtxo bat hori aurkeztu azken egunan ondi norakoa, eta orain arteko korrikak zer eman duen. Nirekin badaude Reyes Ilintxeta azken egunean aurkezpelanak egingo dituena, edo gidatuko duena ekitaldia, mesua eta heltzen danekoa, eta Arantza Ilarregi azken eguneko arduraduna. Iruñarako bidean dago korrika. Erdia egina dugu, dagoeneko herrialde guztiak ikutu ditugu, gaur goizean Bizkaian sartu dalako, eta danok ere zain gaude Iruñara noiz helduko. Guretzat pozgarria da Iruñara etortzea, Iruñan eman den aldaketa instituzionala ere nabaritu egin dugu korrika honetan, eta pentsatzen dugu une ezin hobean datorrela honantza, Iruñarantza. Esan duan moduan, azken eguneko ekitaldia Reyes Ilintxetak aurkeztuko du, lekuko barruko mesua ere irakurri egingo dugu, zirkorrika kanta zuzenean ikusteko aukera izango dugu lehenengo eta azken biderrez, seguruenik. Eta azken kilometro horiek ere, azken 12 kilometro nazionala gehitzen ditugunak ere, baditugu edo badugu gogoa horiek ere heltzeko. Hor eragile ezberdinak egongo dira, hezkuntza eragileak, komunikabideak, euskararen eragileak, eta gero azken kilometroa hori denez AEKak eta korrikak egingo dute, eta amaiera emango diogu korrikari 12:30 aldera Sarasate pasealekuan. Era berezi baten hasi genuen korrikaren sortzaileak omendu ditugu, eta Joseba Kanpok egin zuen, Joseba Kanporen familiak egin zuen lehenengo kilometro hori, eta orduan atzera begira jarri baginen ere, oraingo honetan aurrera begira jarriko gara. Aurrera begira dinot, 20. korrika arrakastatsua burutzen ari garelako, 20. korrika hori ere indarmetaketa bat suposatu duelako euskararen inguruan, eta 20. korrika honek ere zabaldu bizkigulako bide berriak elkarlanerako eta euskararen sustapenerako. Esan dudan moduan, azken kilometro horik berezek izango dira, aurrera begira jarriko gara, eta azken kilometro horretan AEKako kideek, AEKako artezkaritza kideak, AEKako korrika batzordeak kideek eta parte hartuko dute, eta seguruenik sarrera mundiala izango dugula Sarasate pasealekuan. Era berean, Arantza Ilarregik azken eguneko arduradunak azaldu du egun osorako prest dagoen egitaraua. Igandean gainera, eguraldean lagunduko duela dirudi eta beraz, Ilarregiren hitzetan bukaera itzela izango du korrikak. Behin lekukoari harrera egin ostean, arratsaldeko 2:00 bertso bazkaria izanen da Labrit frontoian, Mirena Muriza eta Alaia Martinek idatua, eta bazkalostea dantzaro taldearekin igaroko dute. Era berean, Iruñeko hainbat puntutan izanen dira ekimenak, Baratxurien plazan txikientzako egitaraua prestatu dute
dute. Puzgarriak, Zirika Zirkus, Odei Magoa, Dindaia Tailerrak eta Kiko Koko eta Moko. Musikak ere izango du bere esparroa noski, eta hau Antoniutin kokatu dute. Arratsaldeko ordu batetatik aurrera altxatu hariko da, eta hauen atzetik Gatibu, Ibakuska, Maider, Sorkun eta Trikidantz. Alde zarrean, Carmen Kaleko txokoan ez da musikari faltako ere. Bestetik, Herrigoraren azoka San Francisco plazan egonen da, ordu batetatik aurrera, eta San Nikolas plazan artisauen azoka 11:00 aurrera. Hirugune nagusi izanen ditugu apirilaren 9an. Lehenengoa Labriten izanen da, bertso bazkaria eginen dugu bertan, horretarako sarrerak salgai izanen ditugu 12:00 aurrera, eta bazkaria ondoren dantzaldia izanen dugu dantzarorekin. Bigarren gunea, elkarrekin dauden bi plazatan eginen dugu, Errekoletak edo Baratxurien plaza eta Aduana txokoan. Familia artean gozatzeko aukera emanen dugune horrek, berdan taloak, edatekoak, jatekoak eskaintzeaz gain, edoskitzegune bate honen da, korrika denda, tombola, puzgarriak, tailerrak, ludoteka, eta holtzan hainbat ekitaldi. Gure programazio guzia egun horretan, ordu batetan hasiko bada ere, gune horretan 10:00 irekiko ditugu barrak, irakiko dugu sukaldea eta baita korrika denda ere. Hirugarren gune nagusia Antoñutin eginen dugu, kontzertu gunea izanen da eta bertan punta-puntako taldeak egonen dira, ordu batetatik hasita eta 9:30 bitarte. Horretaz aparte beste gune batzuk ere egonen dira, joaldunak egonen dira ordu 1:30 Udal plazan, topaketa eginen dute, Herrigora azoka izanen dugu ordu 1:30 5:30 San Francisco plazan, Artisau azoka izanen dugu San Nikolas plazan goizeko 11:00 aurrera, Aldezarrean Carmen Kaleko txokoan ere kontzertxoak egonen dira, eta Aldezarrean barrena giro aparta sortuko duten hainbat talde arituko dira. Txarangak, gaitariak, elektrotxarangak, eta eskiniko diren zerbitzuen artean biohartxo, korrika laguntzailei ere zerbait eskeni nahian txoko bat egin dugu Zaldiko Maldiko elkartean, eta bertan aukera izanen dute ordu 1:30 5:00 nahi izatera haiek etxetik ekarritako janaria leku eroso batean jateko, eta barra zerbitzua ere izanen dute. Eskerrak eman nahi dizkiegu antolakuntzan aritu diren guztiei, aekakidei, irakasle eta ikaslei, voluntarioei, haien lanagabe ez legoke korrikarik. Esker mila ere taberna lagunei, peinei, elkartei, eta baita Aldezarrean girotzen arituko diren hainbat talderi. Eskerrak ere Iruñeko udalari, gurekiko izan duten prestutasunagatik, aurten ateak irekiak izan ditugu, topatu ditugu. Eta besterik gabe eta bukatzarren ohartxo batzuk, batetik eraso sexisten aurkako protokoloa martxan izanen dugu egun horretan, telefono bat egonen da egun osoz eskura, telefonoa 6 6 zazpi izanen da, eta mesedez eskatu nahi dizuegu, ona bertaratzen zareten guztioi, edalontzi berera bilgarriak erabiliko ditugun modu berean, zakarrontziak ere puntu ezberdinetan egonen dira, erabilitza zuen, komunak guneetan ere egonen badira ere udalak haien komun publikoak irekita mantenduko dituzte eta ordutegia luzatuko dute beraz erabili. Eta amaitzeko gonbitea luzatu, goiz etorri, izen eman hainbat tokitan antolatu diren autobusetan, eta apirilaren 9an Iruñean dugula hitzordua. Goazen egunaren errepasoa egitera titularrekin. Eta armagabetzeko bi egun falta direnean agerraldia egin dute Euskal Alderdi eta sindikatu nagusiek. Armagabetzeari zilegitasuna eta sinesgarritasuna emain nahi diote larunbateko ekitaldian. Altsasuko erasoagatik espetxean jarraitzen duten 3 gaztei baldintzapean aske uzteko eskaria atzera bota du Auzitegi Nazionalak.
Manu Ayerdik azpimarratu du Espainiak Nafarroan eginen duen inbertsioaren 60% egina dagoen lan ordaintzeko izango dela. Nazional 121 A errepidea Iruña eta Behobia lotzen dituen errepidean hobekuntza orokorra egiteko eraikuntza proiektua kontratatzea baimendu du Nafarroako gobernuak. Nafarroako parlamentuan 5 emakumeen torturak hizpide hartu dituzte. Talde antimilitaristek gobernuari eskatu diote ez ditzala gastu militarrak ordaindu. Gorritxoek garaipena lortu dute Mendizorrotzan Alabesen aurka, 21 porrot jarraian jaso ostean amaiera eman diote bolada txarrari. Aurrendako euskarazko antzerki testuen irabazle Kreta liburuzaina larunbatean estreinatuko da Nafarroako antzerki eskolan. 2500 kilometro eta gero Iruñeko Sarasate pasealekuan egingo zaio ongietorria korrikaren lekukoari. Eta bertzerik ez gaurkoz, mila esker zuen arretagatik eta urtzegun ona izan. Bihar arte. Zure etxeak 25 urte baino gehiago alditu? Bai, Berrikuntza lanen bat eginen zenioke? jakina. Nafarroako gobernuak orain 60% arte diru laguntzak handitu ditu. Dagokizun orde edo zahar berritze bulegoarekin harremanetan jarri zaitez. Informazio gehiago etxebizitza.nafarroa.eus webgunean eta 948 012 telefonoan. Zaindu maite duzun hori. Zahar berritu zure etxe bizitza. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Irungo Meaka auzoan Ola sagardotegian famili edo lagun artean giro ezin hobea. Sagardo propio ekoizten dute, zato aurtengo sagardo goxoaz dastatzera, kalitatezko sagardotegi menuarekin batera eta etxean bezala sentituko zara. Irunen Ola sagardotegia. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroaren ganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak. Eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean. Zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean.